Eskola hontan hasi ginen gu kantari, ikasi genituen doinuak ugari. ta ume izatetik gara bertsolari. Berba berriak jartzen lehengo doinuari. Nuestros hijos han estudiado en esta escuela. Y nuestros nietos también. Ni atezain ibili nintzen. Baita nire aititea ere. Eta orain ni naiz eskolako atezaina. Yo he colaborado en el taller de manualidades. Yo he colaborado en el taller de costura. Y yo en el de punto. Yo participé en la Asociación de Padres y Madres. Yo también participé en la Asociación de Padres y Madres. Eta gu, lekuko hartu dugu. Jason eta biok euskal dantzak antolatu ditugu, eta horretan gabiltza. Guk eskola kontseiluan kolaboratu egin dugu. Y yo también he colaborado. Guk Lamia irratian albisteak, elkarrizketak, jolasak, txisteak, errezetak egiten dugu. Azken ikasturte hauetan eskolaren ardura gure eskuetan egonda. Yo me encargaba del grupo de montaña. Ni menditaldean aritu nintzen urteetan. Nosotros lo fundamos. Hace 25 años, siendo yo arquitecto municipal, iniciamos el proyecto de esta escuela. Hace 25 años, siendo yo alcalde, lo hicimos realidad. Eskola honetan lan egin nuen, nire semeek hemen ikasi zuten, eta orain dela gutxi arte irakaslei lagundu die. Nire gustokoak izan dira antzerkiak, koreografia, nauteria, tailerra, liburutegia, barnetegiak. Yo hice poesía. Y yo leyendas. Guk filme laburrak egin genituen. Eta iragarkiak. Ni lehenengo ikasle, eta gero begirale izan nintzen. Hori guztia talde literarioan. Guk saskibaloi taldean jokatu genuen. Nosotras empezamos a atender al alumnado del jantoki en la escuela. Eta orain gurekin jarraitzen dute. Lehen ikasle. Orain irakasle. Nosotras limpiamos con cariño la escuela de nuestros hijos. Y de nuestras hijas. 25. urte hurrena ospatzeko argazkiak atera egin ditut. Irakasleekin batera, Ikasleekin batera, Baratzean lan egiten genuen. Ni abeslari izan nintzen. Ni korrikalari izan nintzen. Ni margolari izan nintzen. Ni pilotari izan nintzen. Ni sukaldari izan nintzen. Ni zientzialari izan nintzen. Gu aktore biri. Nik ikutu artistikoa ematen diot eskolari. Gu eskolarekin batera aurrera egin dugu. Zorionak eskola! Zorionak eskola! Zorionak eskola, aurrera. Zorionak eskola. Zorionak eskola. Zorionak eskola! Zorionak eskola. Zorionak eskola! Zorionak eskola. Zorionak eskola. Zorionak eskola! Zorionak eskola! Zorionak eskola! Zorionak eskola. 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 Zorionak eskola! Zorionak eskola. Zorionak eskola. Zorionak eskola! Zorionak eskola. Zorionak eskola! Zorionak eskola! Zorionak eskola! Zorionak eskola! Zorionak eskola! Zorionak eskola. Zorionak eskola! Zorionak eskola. Zorionak eskola. Eta urte askotarako!